klasikat ziklo horren barruan, laugarren proiektua edo laugarren egitasmoa. Hasi ginean Michel Camilorekin, gero swing musikari dedikatu genuen beste kontzertu bat, junzan urtean Kepa Junkera izan zen protagonista. Bestela, orkestak ere egin ditu beste hainbat kontzertu eta beste hainbat gauza. Michael Filekin, Jorge Drexlerrekin, Benito Lertxunerekin bere garaian, elkarrekin batera gainera, orduan ere disko eder bat aurkeztu genduan. Eta, klasikat proiektu hortan, pauso bat arutzago jutean nahi genduan, eta oso harri ikusi ginoan, orkestatik, Kenzazpi izan behar zela proiektu horren protagonista handia. Kontaktuan ipini ginean, bai Angelekin, taldearekin eta Fernandorekin, eta gaur daukagun errealitatea, hainbat bilera, topaketa eta hainbat lanen emaitza da. Esaten egon bezala, guretzat benetan, emozionatzen duzun proiektu bat da. Bai kontzertuak, bai grabaketa, eta uste dugu emaitza bera, zuek entzun duzue, baina benetan historikoa dela, oso potentea, indarrasko daka, eta kombinazioa oso benetan kontutan edukitzekoa da.